saioare bukatzen nahi da eta agur bana eskauko diogu. Bukatzeko. Kanpoan fresko daukagu baina, barruan bero galanta. Gaurko eguna asko ta askori, iritsi zaigu kostata. Aste biotan jana ta edana, ez dezala inor falta, aprobetxatu ondo oporrak, laizter bukatzen dirata. Ikastolako egun luzeak, naiz ezten beti errazak. Egun luzeak bukatu dira ta lasai hartu arnasa. 21 pasako zaigu, akabo Santo Tomasa. Urrengo baten ikusi arte, eta oporronak pasa. Naizta aurretik adi jarraitu, dezuten bertso jolasa. Naiz hor jarrita zuek dezuten, ia txintxoaren traza. Olentzer hori neurriz eskatu, ez baitaukalan erraza. Ta miraririk Lurdesen ere, aspaldi ez omen da pasa.